egon ezinen, egon gela. Aupa, gaixo, ze moduz, ongi etorri Jokonara, Jokonaren bideopodcastera edo podcastera, ITB podcasten gaude, baita Gaztearen YouTubeen ere, Spotifyn, bueno, nahi duzuen tokian. Gaur badugu gogoa ontaz hitz egiteko lidergoari buruz hitz egingo dugulako, aginteari buruz, eta horretarako, ba, bueno, beti gure ezinbestekoak hemen txe ditugu, prest. Hola, Salvador, kaixo, ze moduz? Ondo, eta zu? Ondo. Betiz dodo, ze moduz? Ondo, bale, venga, aurrera, ondo zauz. Ondo, ondo. Bale, bale. Lorenekane biela baitia, ze moduzu? Ba, ondo bebai iztaz esangutu. Bai, ez. Lidergoai buruz, aginteari buruz, itzengo. Ikasteko prest. Ikasteko prest. Bai. Bueno, zuek bebe badukatzu, zer kontatu, Bueno, bai. Ba, izu, bazarete pixkat lider. Bez? Ona edo txarra ja ez dakit baina. Bueno, ba, honi buruz, agintari buruz hitz egitera gatoz, eta nik uste ba, pertsonarik aproposena aukeratu dugula, gonbitea pasa, eta berak baiet ez ondo. Baielen Iriarte, kaixo. Kaixo, zen mugu zabete. Oso ondo, eskerrik asko tortze gatik. Ba, mila eskerzu, ei. Gia san plazerra da, jarraitzen zaituztet. Jo, Ona, Joko Ona. Eta baten batek ere broma egingo luke Joko Onoren antza nork daukan, beraz. Zuzara gure Joko Ono. Zuzara. Plazerra, hemen, zuekin egotea. Egia da, baina zuzara. Total, bai, bai. Jo, ba, bai, plazerra gurea da, batez ere, iruditza jakulako bazarela erreferentea lidergoan, agintean, ez dakizuk onla ikusten duzu, nola? Begira, nik aginteaz eta lidergoaz askotan pentsatu izan dut, bai orain, ba, politikan nagon honetan, baina baita lehen ere, ez da, lehen ere azkenean egunero pantalla baten aurrean jarri edo mikrofono baten aurrean jarri, eta egunero audientzia batzuekin lehiatu behar nuelako. Eta gira da ETV baten, eta euskeraz lehia hori bagian bestera batera ulertu behar duzula, ala beharrez, ez da, baina bazegoen aliketago beren egin behar hori, ez da? Eta aliketago beren gero zer dan, bakoitzak bere ikuspegia izango du, ez da? Baina niri batez ere iruditzen zaidana da, bueno, eraikuntza bat dala, ez da? Eta gauden tokitik gutako bakoitzak gizarte honetan eraikitzen degula egunero gizarte hau bera, ez da? Mm-hmm. Zu komunikabideetatik, zuen taldeetatik, zuek hemen elkarrekin egiten dezuen lan honetatik, eta edozein kasutan, edozein pertsonak dagoen tokitik. Eta oso gauza garrantzitsua iruditzen zait, asko errepikatzen dudan hau, baina oso garrantzitsua iruditzen zait, batez ere aurrez aurre ditugun erronkei begira, iruditzen zaidalako lidergo konpartituak ezinbestekoak izango direla. Mm-hmm. Feminismoak hori jarri izan digu mai gainean, ez da, botere konpartituak, empatiatik, elkarlanetik, ez da? Baina hortik arago iruditzen zait gaur egun krisi klimatikoa hori aurre egiteko, edo demografiak jartzen dizkigun erronkei aurre egiteko, gazteek euren bizitza proiektuak egiteko dituzten zailtasunen aurrean eta hainbat erronken aurrean, edo konpartituak direla lidergo horiek, edo konpartitzen dugula erronka, edo paper batek jasoko ditu erronka horien norabideak, baina konpartituak espaldin badira ez direla arrakastatsuak izango. Eta hor kokatzen dut nik nere burua. Kolektibotasun horretan. Bai. Bakarrik ezin da. Bakarrik ezin da, eta uste dut gainera herri honek oso momentu zailetan erakutsi izan dula bere zen kolaboratibo hori, ez da bere zen kooperatibo hori, hain zuzen ere gainera gero, bueno, ba, lurralde honetan hain garrantzitsuak izan diran kooperatibak berak sortzera ere eta hain arrakasta handiz sortzera eman zitun horiek, ez da? Eta gero eta gehiago orain ere eredu horri tiraka, bain bat proiektu ateratzen ari dira aurrera hemen eta han, ez da? Eta iruditzen zait, hori oso gai zailetan herri honek izan duen zen hori, ba, euskara bultzatzeko, euskara etxe barrutik, kalera, eskolara, unibertsitatera, zientziara, musikara eramateko, eta beste hainbat alorretan izan duen zen hori oso garrantzitsua dela, eta aurrerantzean ere ezinbestekoa izango dela hainbat erronkari arrakastaz erantzungo badiogu. Eta emakume bezala lider izatea, bai, bueno, zu kasetari bezala aritu zara, 30 urtez, gehiago. 30 urtez, eteben, 5 urte egin dituen herri irratian. Baina, 2006an, hasi zinen politikari bezala, eta, bueno, politika mundua bada, hola, pixkat, bueno, lidergoaren
ba, ezinbestean asko, asko aipatzen da, ez, lidergoa politikan, agintariak zuek zaretelako. Baina oso gizonen mundua izan da, edo da. Jarraitzen da bizaten, bale. Da. Eta esan banuke dalat, neri ala iruditzen zein nik percepzio hori daukat, ez bai, da? Bai, ez da. Ta nik daukadan ezakite eraldaketarako nahietako bat hain zuzen ere politika egiteko moduetan dago. Eta, bueno, ba, seguru aski orain edo geroxago ere hitz egingo dugu alduntzeaz, ezta? Mm-hmm. Eta zer da alduntzea? Euskotan galdetzen diot nire buruari, alduntzea da, orain arte egiten dan politika hori egiteko nire burua neurri hortara jartzea, edo alduntzea da hain zuzen ere politika eraldatzeko beste egiteko modu batzuk baliatzea politika egiteko. Iruditzen zait energia asko gastatzen dela, ba, seguru aski gizonkerietan esango nuke, ez da, gizonek egin izan dituzenetan eta gizonek aurrera eraman duten politika egiteko modu horretan. Eta badagoela momentu bat, non eta zendek eta zarata handiagoa atera, eta ez dakit hor, esagerazio hortan, hainbeste energia gastatzen da, eta batez ere hain gutxi esaten da. Gertatzen da, dana dagola sistema guztiaren araberako kontu bat dela, ezta? Ordun eta ez dakit. Yeah. Gauza estrafalarioena esan, seguru askizuk ere edo sare sozialetan edo komunikabideetan edo dena delakoan ere zuk izango duzu zure, ez dakit, momentu glorioso hori. Eta niri ez zait bat ere interesatzen momentu glorioso hori. Ni etorri nintzen politikara gauzak aldatzera, eraldatzera, sustraitik aldatzera batzuk, ezta? Eta nire papera, emakume bezala ere hor ikusten dut, eraldatze horretan. Eraldatzen ez baldin baditugu, eta nik hor kokatzen dut nire burua feminismoan, eraldatzen ez baldin bada, bueno, egingo ditugulako nola baiteko ez dakit garbiketatxo, ariketak eta bar, ezta? Yeah. Baina eraldatzen ez baldin badugu, ba, gutxi gora bera, berdin jarraituko dugulako. Mm. Ukatu gabe urratsatzuk eman ditugula, baina eske klaro gure amek, gure aiten baimena behar zuten kontu korronte bat irikitzeko, eta orduan, bueno, ba, yeah. En fin, eskandalo hori, ez da, ba, hori gainditu dugu, ja, bai. Baina asko dago iteko. Beste batzuk. lidergoa zuek ikusten duzu baita, beste modu baten eramalikela, eta emakumeok aldatu genkela lidergo hori. Bai, ni guztiz ados nago esan dezunekin, eta gainera ikusten dut musikan ere oso antzeko panorama daukagula azkenean espazio publikoan, ba, ez dago bidea hain eginda, eta bai uste tokatu zegoela moldeak aldatzea, eta bai egin degula, edo nik behintzat kooperazio batetik eta kolektibo batetik, eta aldarrikatuz, ba hori, bakarrik ezin dala, baina denok batera, ba, saretze hortan, hor dagola alduntzea. Nik ere, hori bat egiten dut, eta ikusten dut esparru guztitan antzeko gertatzen ari dela. Bai, eta gero espazio publikoa aipatu duzen hortan, ez da, nola geratzen gera, nola uzten gaituzte batzutan espazio publiko horretan, ez da. Ze ni joan naiz inbestidura bat defendatzera legebiltzarrera, eta irakurri dut ze koloretako galtzak neuzkan. Bai, askotan aipatu dugu bai sexualarena. Eta joan naiz eta egin dut politika orokorreko plenu bat, eta hurrengo egunean Donostiako zinemaldian jarri dut Soinuko Larrosa bat. Eta Soinuko Larrosa, bueno, ez dakit, derrepente ez dakit zer jarri banu bezala, ez da? Eta esaten duzu, jo, nik zenbat ordu eman ditut atzoko diskurtsoa prestatzen, zenbat buelta eman dizkiot, zenbat tripakomin sortu dizkit, zenbat lo kendu didan, agian kendu beharko helidakena, exigentziak eta gainerakoak ere hor daudelako, ez da? Baina niri horrela gertatu izan zait eta horrela bizi dut, ez da? Iruditzen zaidalako besteak beste gainera, pertsona batek politikara urratsa ematen duenean, herritarrekin kontratu bat egiten duela. Hau, ez dala, hauteskundetara aurkeztuna, eta takin duen boto batzuk iritsi zaizkitez. Nik gauza bat aldarrikatu dut, gauza bat eskaini dut, gauza bat egingo dudala esan dut, eta zentzu horretan kontratu bat sinatzen dut herritarrekin. Eta nik kontratu horri erantzun egin behar diot, ez da? Orduan, kontratu horri erantzuten ari naizen, eta kontratu horri erantzuteko egiten ditudan gauza guztietan, oso exigentea izan behar dudala, uste dut. Mm-hmm. Benetan exigentea. Eta orduan, hainbeste lan eginda gero, Soinuko Larrosa batek, ba, dana lausotzea, ba, bueno, zer pentsatua ematen dit, behin eta berriro. Eta hori gizonezkoen kasuan gertatzen da? Ba, esango nuke, ez traje grisaren inguruan gauza gutxi esan lehizkela. Bai, ezke justo, hasikeran esan galdetu dut zuia,
mundu, bueno, politikan munduei gizonezko mundu bai. Da, baina arazoa da mundu oso. Mundua da. Dala. Mundu aro korrean da gizonezko mundua. Bai. Orden, guri barreina pastainako musikan zenbat eta zenbat artikulo lehidu duguz gure kontzertu bat iriburuz. Ni edo Chris, ba, zelan goazen jantzite edo guapakara edo esara. Hainbeste ensaio, hainbeste bai. Lan zure instrumentuan hobetzeko, ezagizzer, teknika, ezagizzen bat. Komentarioak. Gorputze, bai. Arropa. Eta gainera esango nuke, maila berean egon daitezkela. Osa, edo, inkluso, lehenengo esango dizute, joe, kasuriko nenean, ze guapa zen den. Eta oso ondo, kantatu. Bai. Eta oso. Bai, eta insulto jugarren... bezala askotan, nik sare sozialetan jaso dudana izan da, fea. Bai, bai. Bale. Balize. Eta adibidez, nire gizonezko kideari hori ez zaki paseu, artikuletan. Eta, karo, gero, komentado zu autoexigentzia be bai, usteot, claro, mundu hau gizonezko mundu izen da, emoten deu ba, gu garanean liderrak edo gu gauzenean aurrean, baimena eskatu behar dugula emoten deu, eta horregaitik nik usteot be bai, autoexigentzia maila batutan, bueno, danaterikoa da, obviamente, bai, askotan puntu gurea altua badala, gizonezkoena baino, moten dugu, eure guri leku eitzi dozkuelako, eta orduen gehiago demostre berdu edo, gehiago egin behar dugu, ez talako gure leku naturala, moten dugu hori askotan. Hori eta gainera niri irutzen zaitere gutxio baimentzen zaigula gizonezkoi baino. Osea, gizonezkoen mugak zabalagoak direla, eta behintzat musikan, nik nabaritu dut, eta azken bola bolte asko eman dizkiot, ea zer baimentzen zaio gizonezko bati estanatoki batean, iaia dena, esango nuke. Eta guri, bueno, mugimendu bakoitza luparekin behiratzen eta epaitzen digutela. Eta fizikoki epaitzen gaituzte, gizendu geran, flakatu geran, nila emoztu dezun flekiloa daukazun, nire flekiloa, zure flekiloa, gure flekiloa, nire bizitzan iaia konstante bat izan da. Eta esaten dari zinaten beste horri tiraka, ni konturatu naiz batez ere politika egintzen ez da, hainbat emakumeri esan, bueno, ba, proiektu honen parte izatera etortzeko eta abar, eta... Emakumeek beti pentsatu egin behar dute, bere buruari galdetzen diotea gai izango dira hau egiteko eta oro har daukadan esperientzia da gizon batik galdetzen diozunean ez duela pentsatzen gai dan edo ez. Berariaz gaitasuna balu bezala heltzen diola egiten zaion eskaintzari. Ta horrek badu alde on bat, badu alde on bat norberarengan konfidantza edukitzea, ba ona dala esango nuke neurri batzutan, ezta? Baino egia da, ba guk agian sistema oso batek denbora guztian kuestionatzen gaituelako, ba azkenean guri egiten zaigun edo zein proposamenen aurrean ere guk lehenengo geure burua kuestionatzen degula, ezta? Eta hori eta batzutan barkatu, batzutan dauzkagun esposizio mailetan ere egurraundia eman digutela, eta igual hortarako prest egon margerala ere, ezakit... Nola kudeatu hori? Ba, prest egon behar da, eta gainera nik uste dut niri zentzu hortan gertatu izan zait, entzutea, ez da? Bueno, egingo zaizu nola baiteko kostra. Ua. Ze kontxa gutxi dezun, ze azal fina daukazun, ez da? Eta aserakora itzuliko naiz, eske nik azal fina izan nahi dut. Hau da, nik insulto baten aurrean, edo gaizki esandako gauza baten aurrean, edo lider politiko batek niri esaten badit, bai hiri artean dea, bla, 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 nik azal fine izan nahi dut. Ni ados nago beste edonoren iritzi politikoa, beste edonoren programa politikoa, beste edonoren ereduaren inguruan eztabaidatzeko. Baina ni ez nago prest, Iriarte Andrea, bla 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 entzuteko. Ez nago prest, eta esan nion. Bai, eske normalizatuta deko guze egoera batzuk, igual ez litzatekenako lan egon beharko, ez da? Eta zuk lehen esan dozu, eraldatu inbehar dugu, eta ez gu hasi gizonezkoak iten da bezan edo dekien lidergotza hori egin beharrean gurea ingo dugu, ez da? Eta igual denok azal finagoa eukiko bagenu, igual mundu abeto jungo litzake, nire ustez? Behintzat ez tet izan nahi azal hori, hau da nik, mindu edo behintzat sentitu egin nahi dut horrelako gauzak esaten direnean, ez neri bakarrik, esaten direnean iruditzen zaidalako ez dira tolerableak.
Osa, tolerablea dana da, bueno, iritzi ezberdinak izatea. Hori badakigu goizean goiz, jeikitzen garen orduko. Eta ez da baiatu dezagun horren bueltan. Baina uste, ba, gauza batzuk aldatzeko ere ez dala posible. Ze orduan gero iristen dira, urrengo urratsa ematen duzu, eta gero urrengo urratsa ematen duzu, eta gero potruak ikutzen dituzu, eta ez da posible. Claro. Eta uste dezu musu bat eman dezakezula, edo egin dezakezula, edo egin dezakezula. Eta ez da posible, orduan, bueno. Eta gizonezkoak prest dauz usteko. Eta ez, bakar, gizonezkoak oroar, ez, ezkerreko gizonezkoak ere ikusten ditut, pixkat, bueno, euren tokia babeste. Atzera pausua eman ezin dik edo. Bai, dudarik ez dala, privilegioak, emanak, berariaz, eurenak balira bezala beti jaso izan dituztenek privilegio horiek alde batera uztea eta privilegio horiek eta botere hori elkarbanatzea zaila da. Zaila da, ezker eskuin zaila da. Gertatzen dana da, ba bueno, ezkerretik ba askoz ere hausnarketa gehiago egiten ditugula bai emakumeok eta baita gizonezkook ere gizartearen eraldaketa behar horretan hori ildo nagusi bat dela konturatuta, ez, asumituta eta konbentzituta, ez da? Eta, bueno, ba, beste eremu batzutan agian, bueno, ez dago alako hausnarketarik eta beste paper batzuk asumitzen dira eta asumitzen da, bueno, ba, agian kuota baten arabera emakume bat jarri, beste bat kendu, emakume batek ba, momentu batean hauteskunde zerrenda bat burutzen balen badu egina dagola. Baina kontua ez da hauteskunde zerrenda bat burutzea bakarrik, hauteskunde zerrenda hori zertarako eta nola eta ze asmorekin burutzen dezun baizik eta zer egin nahi duzun hauteskunde zerrenda bat edo programa bat berdin zait edo musika talde bat burutzen dezun momentutik, ez? Eta hori da nik uste dut eta privilegioak ustea ba mundu guztiari kostatzen zaigu. Edabideak ere, bueno, ba, badute uren ardura, zu gainera, ba, edabideetatik zatoz, kazetaria zara, nola ikusten duzu oin, ba, zuk jasotzen duzuna askotan edabideetatik datorrelako? Bueno, nik egia esan, nik jasotzen dudanaz, aparte, ni oso arduratuta nago edabideekin azken urte askotan, ez da? Oso arduratuta nago, iruditzen zaidalako, batetik kazetariak azkenean, ba, 20.000 gauza egitera behartuak gaudela oso era prekarioan sarri askotan eta albisteak bueno, kontrastatzeko iturrietara jotzeko eta gauzak alden mailan nola gertatu diren ongi kontatu alizateko zailtasun handiak dauzkagula. Eta gainera iruditzen zait, bueno, komunikazio medio handien boterearen baitan gaudela. Eta orduan berdin zait gaia, ze izan daiteke, bueno, ez dakit gogoratzen duzuen uda amaieran txintxe bat nola ibili izan paseuan, bueno, ba, norbaitek erabakizunari buruz hitz egin behartzala eta lako boom bat egontzen, ez da? Eta orduan gertatzen da, bueno, gauza bat dala errealitatea eta beste bat dala errelatoa, ez da? Orduan, ni oso arduratuta nago horrekin, ze gauza bat da errealitatea eta bestea da errelatoa, eta gero daude errelato hegemonikoak, non eta errelato hegemonikotik at geratzen zen balin bazera, ba, badirudi zure iritziak ez duela bat ere balio, eta zentzu horretan komunikabide batzuk duten ardura ere oso handia eta dituzten zailtasunak ere oso handiak direla iruditzen zaitain zuzen ere, ba, bueno, hegemonia horretatik bereien tokia egiteko, bai hizkuntzatik, bai feminismotik, bai kontatzeko modutik, baita albisteak kontrastatzeko modutik eta hori egiteko, ezta? Eta zentzu horretan nik azken urteotan egia esan ardura handia sortzen dit ikusi eta entzuten dudanak. Zuek, ados. Bai, guztiz ados. Eta, bueno, gero eta argiago ikusten da, eta ikusten badezu, astemazea pixkatu egiratzen horren aden komunikabide bakoitza, eta piramide horren gainean hor dagon, asten zera dena ulertzen, eta ikusten nola ezin dezun seinistu. Ez erredez. Bertxio ofizialik, ez da... Ez, eta begiratzen balen badezu komunikazio enpresa batzutera, komunikazio enpresa baten baitan daude bi hiru lau katea, eta batek egiten du rol bat, besteak jokatzen du beste rol bat, eta hirugarren da jokatzen du beste rol bat, eta jabea bera da, eta orduan, esate duzu, bueno, hau ze eskrupulo falta da. Hau da negozio bat, eta bueno, ba, laugarren botere ba omen zen ura,
ba ez dakit zer dan momentu honetan, ez da? Eta uste dut errekuperatu behar dela, gauza asko errekuperatu behar ditugu, eta komunikabideak zalantzarik gabe hainbat eraldaketarako ba oso garrantzitsuak dira, eta ba uste dut gainera noski nora joaten dira diru laguntzak, ba hegemonikoenetara, eta bueno, beti hor gabiltza espiral hortan ere nahi ditugun komunikabideek ez daukate beharko luketen finantzaketa, orduan ezin dira iritsi jende gehiagoren gana. Por cierto, latze, oindala gitzi, bueno, jokonako atalen baten aspaldi, zuketanik komentagen duen O.C. tipoan, gukaukite guzberen artikulo batzuk eta musika munduan gabizen emakumeok, eta oindala gitzi, osta bera gertu da. Bai, Twitterren egon da polemika bat, Olaiari indotzolako Olaia itziarteri abeslariak jaso du. Ez que justo entzakordanaz, David Gaitik. Ba, kazetaritzarekin lotuta, hori, guk ere jasan barritzan ditugu gureak, eta ba, misoginia puntu hola nahiko fuerte bat daukan kazetari, medio hegemoniko boteretsu batean dagoen kazetari bat. O.C. Jasaten behin eta berriz jarraitzen gainera hori, ba, beti fokoa leku beretan jartzen, eta ja sistematikoki ba emakume euskaldun, bueno, emakume euskaldun eta barri izatea zapalkuntza askoren ez dakit lotunea dela. Pixkat botere pixkat baldin baduzu, ba askoz gehiago, bez? Ba, seguru aski, bai. Edozein kasutan ikuste dut, bueno, boterearen egia da, politikak botere bat ematen duela besteak beste, bueno, politikatik gauzak eralatu daitezkelako, politikatik legeak egin daitezkelako, politikatik ejekutatu daitezkelako, ez da? Baina uste dut oro har nik leku guzietan topatzen dudala, hau, ez da? Eta izan eguneroko gauzarik xumeenetan, eta izan beste hausnarketa batzutan, beti topatzen dudan zerbait da, eta horregatik uste dut, bueno, ba daukadan frustrazioetako bat da, askotan ze zaila dan politikatik bertatik ere gauzak eraldatzea, ez da? Eraldatzea sistema oso baten aldaketa behar dutelako hainbat gauzek, bueno, bestera batera izan da dena guztia. Bueno, sarea, ez? Sarea. Hori garrantzitsua. Sarea oso garrantzitsua da, elkarrekin daritzea, boterea banatzen jakitea, eta hori ere garrantzitsua da, boterea banatzen jakitea. Oso garrantzitsua, Izpea eta Egi Errenteriako alkateak behin esan zidan, bueno, ba, berari tokatu zaiola momentu batzutan boterea banatzea, eta zaila dela boterea banatzea. Baina zenbat ikasten dan boterea banatuz, ezta? Asko ikasten da. Eta gainera boterea banatzea zugandik ezberdina denarekin, ze agian, bueno, ba, zutan nahiko ados egun gaitezke eta organizatu dezakegu kontu bat, eta boterea banatu dezakegu, agian, errezago, ez dakit. Baina zugandik ezberdina den batekin boterea banatzea, ze zaila da, baina ze aberasgarria dan eraberean, eta ze ezinbestekoa dan gainera, eraberean. Baina horrere, bueno, ba, jakin behar da, boterea banatzea dela, boterea daukazun momentutik banatzea. Ez dala esatea, hau da dagoena, nahi ba zu komentatu zazu hemen egiten nahi gana. Ez, boterea banatzea da, eta ja, dirudienez ez da batera erraza. Bueno, ba, segi hortan, bintzat, basabiz, eta ez da gutxi. Oin, bueno, zuk ezagutzen duzu, Joko Ona, balakizu, Andrea Aramburu, etortzeko dela, Andrea. Hola. Ze pena, oso moz geratu da egia esan, bueno, gauza asko galdetzeke, baina bueno. Andrea, kaixo. Ai, Maialen, egun ematen, eskuratze almet, zure boteren, laurdena, ni gustu helko naiz. Asko gustu ez zaita agintzea. Bai, agintzea. Agintzea asko gustu zagako. Oh, nartu iten dut. Seguru nago, danok daukagu. Bai. Danok daukagu. Ez teate usten. Bueno, ba, tu. Hori borrokatu. Hori da, borrokatuko dugu elkarrekin gainera. Baina nik uste dut hori ere, hortaz ere jabetu behar dugula, badaukagula boterea. Guk geuk, eske egunero, zuek egunero sortzen duzu, zuek egunero egiten duzu programa bat, zuek egunero, eta lehen esaten duna ez, gure gaurko solasaldi honen hasieran esaten duna, herritar bakoitzak eraikitzen du herri hau egunero dagontokitik, irakasle batek, dagontokitik, erizain batek, dagontokitik, mediku batek, eske
eske imposiblea litzateke bestela. Eta edo daukagu egiten ari garen naren eta dauzkagun erronka hoien aurrean kate horren eta elkarlan horren ikuspegia edo bestela diktadura da bat da. Norbaitek aginduko du eta esango du, baina usteet begirada hori aldatu beharra daukagula. Begirada feminista. Begirada feminista. Hoxe, eta arrazoi dezu beda, ilustratzei bateke eukidezake boterea, zergatik ez? Bai, izugarria. Duda barik. Eta ekarriz bet, gazteiztar baten proiektue. Bera da, Ania Saenz de Buruaga. Erakutsiko dut. Bai. Eta hemen ditugu ilustrazioak, bueno, bea ilustrazio digitalak itxea dedikatzen da, bi esparrutan edo, profesionalki eta pertsonalki. Profesionalki, ba, elkarte eta instituzio ezberdinen eskari jasotzen ditu, eta horrelako lanak itxen ditu, eta gero, ba, pertsonalki, ba, lagungarria itxe zaio, mm-hmm. ba, bere gauzak askatzeko lotxak, eta, bueno, ba, beste baliabide bat gehiago da beretzat, ba, bere barrenak ustutzeko. Ze esan ilustrazioen ingurun die kolore txuk, txuribeltza kolorekin nazten do, eta, bueno, asko gustatzen zaigun gauza bat, eta eraldatzailea izan daitekena, da, ba, gorputzez normatibok beste behin irudikatzen ditula. Mm-hmm. Hankandik, iedunek, iegabek, danak abitzen da, eta hoxe da normala, orduan normalizatu inbar dugu. Honek guzki hartu du fraka jantzik. Bai, bai. Marratxo. Zerbaitekin ez dago konforme, bueno, gauza bat bakarrik izango ali, etzerdi baina, askotan, gauza gehiegi izatei. Eta, bueno, ba, zerke inspiratzen duen galdetuta, hau esan digu. Eta emakumea izan da, feminismoek ere inspiratzen naute. Alde batetik, sentitzen duana ikuspuntu oso zehatz batetik begiratzeko gaitasuna eta erabakia, eta bestaldetik, emakume sortzaile gisa ematen dit neure burua gehiegi ez epaitzeko eta lekua okupatzeko eskubidea dudanaren sinesmena eta indarra. Nik lehen beti esaten nuen horretarako ez naiz gai, ez egin, ez esan baietz, eta orain beti esaten dut egin aurrera eta gaizki egiten baduzu ez da zer gertatuko. Egia da, feminismoari esker libreago eta erosoago egiten dudala nire lana. Lekuak okupatzeko eskubidea aipatu do. Bai. Eta zenbatetan pentsatu dugu ez gala gai. Mm-hmm. Enaiz, oi adina, azkarra, talentudune, bata bestea, bai, bai, bestea. Bai. Gure mamua ondioitakoa da. Baina, bueno, horrire, ingo dugu aurre. Mm. Bukatzeko, esan, bere lanak daudela. Eskuragai fizikoki, kuarto de kilon, Margarita Maigaman, Sumendi Espazion, eta Instatik, Etsi, eta olako plataformetan. Barkatu, oiek aurreko oiek zer dien, dendak? Dendak, ah, bale, bale. Gazteizkok. Bale, Gazteizkok. Nik ezakitetzen zu dekorazio daukezun, baina hau, ba, apropos ikusten. Zeidake horrelako zerbait, ze nire dekorazioarekin oso bat datorren zerbait da, eta nire filosofiarekin eta transmititu nahi dudanarekin ere oso bat datorren zerbait. Fantasatzen dut pixkat, zure txeko dekorazioekin. Ikusiko dugu nire batean. Eta garrantzitzik uste dut bebai, hori, in, eta txartu in berba duzu, ingo zu txartu, baina ein. Ze, lehen esan dugu autoexigentzia puntu hori, eta zenbatetan iztentzegu gizonezko eri txartu itxen, eta ez da pastan esebez, eta guri ez horren beste, bain behar dugu, ingo dugu txartu, baina jazta. Nire mantra ere hori ezakita aipatu duten, ez bat, hemen da, egin, eta beldurra maten baizu, egin beldurrakin, baina, eta beldurra maten ez izun arte. Eta hobetuko zu, eta ikeskuzu. Bai. Asko ikasteko. Eskerrik asko, Andriu. Zuein, eskerrik. Mila, mila esker. Maialen, plazera hondixa. Izugarria niretzatere zuekin egon izana. Oso motza, bezala, oso motza izan da, baina. Asko jarraitu izan zaituztet, aurrerantzean nire gauza bera ingo dut. Eskerrik asko. Mila esker. Mila esker. Bai. Hola, Salvador. Eskerrik asko zuri baita. Zuei. Lorenekan ebiela behitia, mila, mila esker zuri baita. Zuri hainoa. Eta zuei, ba, eskerrik asko, ortsotegatik, eta agur. Oh. Oh.